Kaixo! Bueno, hementxe gaude, berriro bueltan, bosgarren denboraldiakin. Ikusi ez azkenen ze pasatu dan, zein dan hildakoa, baina zuen teoria pila bat ditugu hemen, eta hementxe gelituko gara pixkat komentatzen eta honi buruz hitz egiten. Bueno, lehenengo hildakoakin hasiko gara, ez? Gehienak esan dute galderno. Bai. Ondo izat. Ondo. Baina beste batzuk bai esan dute Jon, Gorka. Gorka, ja, nik enok esango. Ez? Ez. Ba, nire teoria gorkatzen. Gero irakurtzen, aurtengo gidoiak, Ja. baina ez. Ez, Ba, nik eske nola gertatu zen Olatz eta Nora Natabena. Ja, hori bai. Eta, ikanpoa jonda hau. Guf, nik zaten Jon eta Galder, behaien artean normalmente zen ikusita, Ja. nik uste nun behaien bien artean. Zuk esaten zenun Jon edo Galder, ez? Bai, de hecho uste nun Jon izango zala, Bai. eta Galder izan zala, baina. Azkenian Galder. Eta batzuk Lili. Baizea. Baina espero hau, Aitonaren ere jendeak esan dit. Bai, Baina nik uste Aitona oso dramatikoa izango zela. Bai, oso triste izango zen. Ez que ez du merezi. Bai. Gaina ez dakik gultzaia hongo den, igual istripu bat izan da. Claro. Pello edo Jon, Alaitz, Bueno, guk jakin genuen nola izan dan, ze ez dakigu ere hiltzaile bat izan dan, istripu bat izan dan, ze pasatu dan. Hori jakin genuen rodajea, baina Gora gutx, bai. Lehenago. Bi aste, oza. Ez que ez da bi aste. Hiltze prozesua, ez genekin, nik uste teoria pila bat zegoen, eta bakoitzak gaina zeukan teoria desberdin bat, orduan. Bai. De hecho, apustu ingenuen uste dut. Bai. Eta ez dakit norbaitek asmatu. Ez dakit, Neskat? Liga irabaziko dute eta ondo emango dira euren artean. Alaitz barne, parentesi artean. Hoi zaila da, bai. Oso zaila da. Bestela aspertuko zinatekete. Bai. Futbolan beti daude gora berak, ez? Eta futboletik kanpo ere. Bai. Eta gero, claro, aipatu dare bai ikuskatzaiana, ez? Lehenengo atalan. Horrek emango du, seguro. Bai. Mutila, larra jarriko dute entrenatzaile gisa eta txapeldunak izango dira berriz ere. Bueno, beti mutila txapeldunak ere, ez? Ja. Igual neska tokatzen zaia urten, ez? Eta larra jarriko duten entrenatzaile. Jo, eunateko songi funtzionatzen du, nik uste dut, mutilakin, ez? Bai, nik uste dut. Bai, Olatz, Nora eta Gorka. A ber, Gorkak adarrak barkatuko ditu, eta Olatzekin egongo da. Ai, ba. Ematen dut zet, ez? Agian Gorkak barkatu dio, baina Olatz eta bueltatu. Ez, Olatz eta baina, bueno, horrendikan 11 atal gelditzen dira. Bai. Horrendikan asko geldetza horretik. Gorkak ez dio barkatuko, eta beste neska batekin egongo da. Hau interesante da. Wow. Baliteke. Olatz eta Noraren arteko laguntasuna amaitu. Bueno, laguntasuna. Ez, baina. Ez. Elkarrekin jarraitu dute eta Mateunez ondo, así que. Olatz eta Nora elkarrekin, bingo! Zondo! Haren eta Jon. A ber. Elkarrekin egongo dira dudarek gabe. Dudarek gabe. Claro, es que lehengo demoraldian ez zonden elkarrekin. Ez, baina bukatu zantzen hola, ez? Pixka, pixka. urtero da, pixka, bai ez, Alaitz dago hor, orduan. Claro. Jon zalantzekin egongo da, Alaitz eta Arenen artean. Bueno, oraingo zenbaten dut. Ez. Gero badakigu Alaitz sartzen dela hor. Bai, nik uste dut Jon beti ondela pixkat Arenen atzetik gehiago, eta... Eta bain, klaro, Alaitz gaizki do, ikusi da gaizki dola, ez? Kepa itxaso Alaitz. Irukote. Zeia ez da bikote, ja da irukote. Zeia da. Kepak eta itxasok Alaitzen erruarengatik utziko dute harremana. Wow. Bueno, oengoz, elkarrekin daude gila da Alaitz nola triste don, itxaso saiatzen nahi dela baitare hor lagunona izaten, baina komplikatzen zaio pixkat. Claro, kepakin egon nahi du, ni Alaitze bai zaindu berdu pixkat, eta bueno, ikusiko dugu, tirabira asko ongo dira. Harreman hontan, irukote hontan bintzat, gora bera asko, así que ikusi. Entretenituko zate. Bai. Teoria honak, Bai, jendea azkarri bidea. Bai. Pertsonaia berriak. A ber, Nik Aimar uste nun izango zela atope sartzen zen ere bai, ez dakit, inkluso gaiztua. Lehenengo kapitulo honetan... Nik bai hasieran zenun gaiztea izango zela. Bai. Malizia gutxekin. Nahi da. Ikusi dugu argazki bat. Galderrekin.
Orduan ezagutzen zian, seguru. Sango jazu ez zer da, noi? Claro, baina ezagutzen dira. Eta orduan, Komplikatu daiteke bai, hau. pixka gezurrakin sartu da, ez? Bai, zertara etorri da. Hoi da, intentzioak. Mila enaiz hainbeste fiatzen. Ez, bai, ja. Eta ekain. Ekain etorri da, Malen eta Lilirekin, fiat, laguntasun hori biekin ez. Bai, izango dute baitare behaien. Hore, ja, helduagoa dira, Lili eta Malen, ojo, igual. Denengo mutila, ja. A ber, zinena. Malen edo Lili. Edo Lili. Venga, teoria gehiago. Teoria gehiago. Zeinekin uste ez dukatuko dula. Xipeos. Edo igual inarekin, eta futbolen sartzen da, ez dakigu. Ojo. Nire teoria da, ezakit igual istripua izan den edo ez, pino norbait badadola erruduna bezala, ez? Osa, bintzat badakina zerbait pasazela hor, eta dakana igual sekretu hori berekin. Eta ezakit, nik uste dut orokorrian egia esan sekretu askongo dira, denboraldi guztian zehar. Igual denak ez dute hilketara eramaten, minio egia da sekretu asko ateako diela. Eta... Ez dakizula zein sinistu. Hoi da. Nik uste aurten hori dela. Bai, guzti. De hecho, irakurtzako gidoiak, nik nire teoriak nitunean, esaten nun, hau da. Eta gero, irakurtzez ez da, jama beste dut daitek, eta beste hau, eta dizaidek istripua izan dela eta orduan, eske ez dakizu. Eta hori, igual... Pazientzia oki berko da. Bai. Eta adi ibili. Igual gauzat uste duzu eta kontrakoa. Bueno, oso interesgarriak izan dira zuen teoriak. Batzuk urbildu dira, beste batzuk, bueno... Eta segi ikusten eta ikusiko zuea betetzen dian zuen teoriak edo ez? Hoi da, disfrutatu bosgarren denboratia. Agur!